Aurreko saioan aritu ginen gain populazioa hitz egiten eta gain populazioak ze arazo dakartzan bai sozialak eta baita ingurumenarekin erlazionatutakoak, baina horren beste aldean badugu landa despopulazioa deitzen den prozesu edo fenomeno demografiko bat. Eta, izenak dioen bezala, hau gertatzen da, landa despopulazioa gertatzen da, hain zuzen ere, landa eremuetatik jendeak edo migratzen duenean, edo, jaiotza tasa, heriotza tasa, baino txikiagoa denez, azken finean, biztanleria murrizten dela. Beraz, hori esan bezala, izan daiteke hazkunde vegetatiboa deitzen zaiona negatiboa dela, biztanleria murrizten dela, baina izan daiteke baita ere, migrazioa handiagoa delako kanporantz, barrurantz baino. Eta hori da gertatu dena, azken urteetan Europan adibidez eta baita gure lurraldean ere gertatzen den eta gertatzen den eta seguruenik gertatuko den prozesu bat, landa exodoa deitzen zaio beste modu batera, eta hori gertatu da gehien bat, jendea landa eremuetatik hirietara joan delako. Badirudi landa despopulazioan garrantzia handia dutela faktore ekonomikoek, azkenean prozesu hau eman delako ekonomikoki gainbeheran edo zeuden eremuetan, jendea joan delako landa eremuetatik, azken finean baldintza edo bizi maila hobeago baten bila. Izan liteke lanpostu gehiago daudelako, soldata hobeak dituztelako, edo baita ere, esandakoa, bizi baldintzak hobeak direlako, zerbitzu publiko gehiago, aisialdirako baita ere aukera gehiago, azken finean bizi baldintza hobeen bila joaten da jendea, landatik hirigunetara. Eta Europa mailan adibidez, 1950 garren urtean horri inguruan hasi ginen ohartzen landa despopulazioa gertatzen ari zela, industria iraultzaren ostean gutxi gorabehera, landa eremuak ekonomikoki gainbeheran hasi ziren eta hiriak asko hazten hasi ziren, bertan zerbitzu eta bizi baldintza hobeak hasi ziren garatzen, eta beraz horregatik egin zuen jendeak migrazioa, modun batera esateko, landatik hirietara, azkenean hobeto bizitzeko. Gaur egun ere gertatzen da landa exodoa deitzen zaiona, eta arrazoiak antzekoak dira, bizi baldintza hobeak izateko. Azkenean, landa despopulazioa gertatzen ari den eremu batean, bizi baldintzak geroz eta okerragoak izaten dira, hain zuzen ere jende gutxiago dagoelako, eta despopulazio gehiago sortzen du, eta hor gurpil batean sartzen da, eta hori da arazoa. Arazo hori konpontzen ez bada, edo irtenbidea ematen ez bazaio, okertzera egingo duela seguruenik. Gertatzen dena da, jende gutxiago egon da, zerbitzu gutxiago egoten direla, bai hezkuntzan, bai osasunean, elikagaiak eta beste baliabideak lortzeko, askotan kanpora beste herri batzuetara, hirira joan bartzarela, eta
bueno, batzuk erosotasunagatik edo lan baldintza hobeak daudelako hirian edo horrelako arrazoiengatik normalean erabakitzen dute hirira mugitzea eta hori da landa despopulazioak duen arazoa. Eta esan bezala, despopulazio gehiago sortzen duenez, lanerako aukerak ere murrizten dira eremu horietan, eta gehien bat gazteek, ez beti, baina gazte askok erabakitzen dute beste hiri edo herri handiago batera joatea, hori lan baldintza hobeak edo lan eskaintza hobeak edo lanik ez dutelako landa eremuan, hori ere gertatu daiteke. Eta arazo sozialez gain, ingurumenean ere badu eragina landa despopulazioak, gehien bat abandonatuta gelditzen direlako lurrak eta zaintzarik gabe. Pentsatu behar da askotan nekazaritza eremuak direla eta jendea bertatik joaten balima da, inorrek ez du, abandonatuta gelditzen dira lursaiak edo dena delakoak eta noski abandono horretan badirudi badaudela hainbat faktore elkarrera egiten dutenak eta eremu hauek sentikorragoak bihurtzen dira klima aldaketarekiko. Desertifikazioa hitz egiten da adibidez, desertifikazioa izango litzateke hori nekazaritzarako erabiltzen zen lursail bat, bere horretan uztea eta ez balima da gehiago erein behar, hor gelditzen da eremua eta berriro ere ez balima da zaio lehen eratzen laguntzen, ez balima da beste landaketarik egiten, edo ez balima da modu egokian kudeatzen, desertifikazioa gertatzen da ereiteko edo lursail askotan. Pentsatu behar dugu, hori adibidez garia edo garagarra ereiteko erabiltzen zen lursail bat, batean horrela uzten balima dugu ezerrez egin gabe, eremu horrek ez duela ekosistema batek duen gaitasuna autoerregulatzeko, basabizitza bertan bizitzeko, hitzak dioen bezala desertu baten moduan gelditzen da. Eta horri lagundu behar zaio lehen eratzen edo berriro landatzen edo eremu naturalago bat bilakatzen. Ze berak bere horretan urte asko beharko ditu horretarako eta gainera beste arazo bat sortzen da hor eta da suteak. Gertatu daitezkela gehien bat eremu lehorragoetan ez balima da beste landaketarik egiten eta gainera abandonatuta gelditzen balima da, ez da inor egongo eta suteren bat gertatzen balima da, askoz ere arriskua handiagoa dago, sutea gertatzeko desertifikatutako eremu bat delako, baina baita ere abandonatuta egonik, sute hori arriskutsua izateko ere aukera gehiago daude. Abandonatutako eremu hauetan baita ere erosioa deitzen zaion beste prozesu bat gertatzen da, pentsatu behar dugu lehenago ereinda zegoen eremu bat batean landaretza gabe gelditzen balima da, azkenean lur hori suelto dagoela, ez dago ezer bertan atxikita gelditzen laguntzen dionik, eta hor airea uragatik edo dena delakoagatik erosioa askoz ere handiagoa da eta erosioa bere horretan ere bada arazo ingurumena kontutan izan da arazo handi bat. Eta klima aldaketaz ari garela,
aurre ikusten da, bai Espainiatik, bai beste herrialde batzuetatik ere, despopulazioa gertatuko dela eremu gehiagoetan klima aldaketagatik, honek klima aldaketak eragina izango duelako nekazaritzan, eta beste hainbat ikuspuntuetatik baita ere lehorteak handituko dira, bero larri egingo du adibidez Espainian hegoaldean eta Mediterraneoan ere bai, eta beraz espero da eremu horietatik iparralderantzko migrazioak gertatzea, hezetasun bila eta temperatura freskoagoen bila. Eta baita munduko beste eremu batzuetatik baita ere espero dira migrazioak gure lurraldera eta inguruetara baldintza klimatiko hobeen bila. Landa despopulazioa Nafarroan ere gertatzen den prozesu bat da, eta hasi zen Europa mailan bezala gutxi gorabehera 20. mendeko bigarren erdialdean. Eta gehien bat ikusten dena da, hori herri txikitan geroz eta jende gutxiago dagoela, eta arazoa okerrago edo egiteko, geroz eta jende gazte gutxiago dagoela. Hau da, herri hauek gehien bat jende helduagoa bizi da herri hauetan, eta ez da ikusten beraz etorkizunerako bizi berrituko direnik. Ez balima dira gazteak bertan gelditzen edo bertara bizitzera joaten. Beraz, ikusten da Europa osoan generalizatutako joera bat dela, eta Nafarroan ere gertatu da eta gertatzen da. Nafarroan daude 272 herri, eta horietatik 211 dituzte 2000 biztanle baino gutxiago. Noski herri hauetako askok beti denik izan dituzte biztanle gutxi, eta hori ez da arazo bat, baina bai ikusten da herri hauetako batzuetan bilakaera ez dela oso baikorra, hori biztanlea galtzen ari direlako, eta geroz eta gazte gutxiago dagoelako. Eta hau gehien bat gertatzen da Pirineo aldean adibidez, Montejurran eta Zangozerrian ere, badirudi joera hau, joera honek baduela garrantzia gehiago. Honen harira, Nafarroan egin zen 2022an, Nafarroako Gazteriaren Institutuak egin zuen ikerketa bat, ikusteko gehien bat gazteek ze ikuspuntu edo ze iritzi zuten landa despopulazioari dagokionez Nafarroan eta bakoitzak bere herrietan. Eta aipatzekoa da, emaitza nahiko onak lortu zituztela, erantzulen 45% edo gutxi gorabehera esaten zuen oso pozik zeudela beraien herrietan bizitzen, herri txikiak ziren denak edo gehienak, eta 45% nahiko pozik zegoen. Beraz, gian landa despopulazioa bada demografikoki eta sozialki arazo bat, baina badirudi landa eremuan bizi diren gazteak pozik daudela eta gustora daudela beraien bizimoduarekin eta beraien herriekin. Gazte hauek gainera aipatu zituzten hainbat abantaila, landa eremuan bizitzeak dituen hainbat abantaila, horietako bat zen lasaitasuna, adibidez, hiriko bizimoduarekin konparatuta, landa eremuan lasaiago bizi daitekela. Baita ere esaten zuten kohesio sozial gehiago dagoela, herri txikietan edo landa eremuko herrietan, denak elkar ezagutzen direlako, eta azkenean bizi osorako erlazioak sortzen direlako, eta horri garrantzia handia ematen zioten, eta baita ere naturarekin harreman
harreman estuagoa izan zezaketela, esaten zuten, hirietan baino, logikoa den bezala, eta, bizi maila edo bizi baldintza hobeak zituztela horri dagokionez, kutsadura edo trafikoa edo dena delako hirian izan daitezken beste arazo batzuk, haiek ez zituztela pairatzen, eta esaten zuten bizimodu aberasgarria eta gustukoa zuten bizimodua zutela Nafarroako herri txikietan. Baina bestalde galdetu zitzaien baita ere zer iritzi zuten edo ze alde txar ikusten zizkioten landa eremuan bizitzeari, eta horri dagokionez esan zuten, espero den bezala, baliabide falta sumatzen zutela, alderdi askotan, erosketak egiteko, garraio publikoa, beste hainbat zerbitzutan bazegoela baliabide eskasia, eta horrek suposatzen zuela ibilbide joan etorri asko egin behar zituztela, ondoko herrietara edo hirietara, herri handiagoetara edo dena delakoa. Eta noski honek baita ere suposatzen du ibilgailu pribatu batekiko menpekotasuna izatea, garraio publikoa ere ez delako behar bezain sendoa, eta hori da haiek gehien bat azpimarratu zuten alderdi txarra landa eremuan bizitzearekiko. Eta zer egin daiteke landa despopulazioa hobetzeko? Adituek diote garrantzitsua dela lehenik eta behin ez lotzea landa nekazaritzarekin. Noski beti egongo da lotuta edo lotuago landa eremuan nekazaritzarekin beste edozein eremu baino. Baina ezin da hain lotura estua sortu landa eta landa eremuko herriskekin eta nekazaritzarekin. Esaten dutena da eremu hauetan ere beste sektoreak indartu behar direla, izan daiteke adibidez turismoa, industria ere garatu daiteke eremu hauetan, merkataritza, beste sektoreei ere bultzada bat eman behar zaiela, bai eremu horietan izateko edo eduki ahal izateko eremu hauetan baita ere behar diren baliabide guztiak, baina baita ere hori jendeak ez izateko nekazaritzan lan egiteko aukera bakar hori eta beste lan mota batzuk ere egin ahal izatea landa eremuan bizita ere. Hori ikusten dute puntu garrantzitsu bezala, eta bestalde baita ere konexioak hobetzea landa eremuen artean, eta baita landa eremuak hiriarekin, adibidez, garraio publikoa sustatzea, ez edukitzeko horrelako menpekotasuna bakoitza bere ibilgailuari, edo internet konexio onak izatea baita ere, bertan eroso lan egiteko eta bizializateko baita ere. Eta honi jarraiki, hobekuntza hauek egin da landa eremuan eta herri txikietan, baita ere espero daitekena da hirietatik jendea landa eremura joatea, eta bada ikusi da prozesu hau jada gertatzen ari dela eremu batzutan. Landa eremua badira baita ere bide bat garapenerako, garatu daitezke landa eremuak, eta sortu daitezke eremu hauetan hirietan ez dauden beste baliabide eta erosotasun batzuk. Adibidez, landa eremuan bizi direnak esaten duten bezala, lasaitasuna, lasaitasun gehiagoko bizi modu bat izan dezakegu bertan, naturarekin erlazio estuagoa izan, natura gertuago izan da baita ere bertara joan gaitezke arratsaldero, nahi izan ezkero mendira igo gaitezke, hau da, gertutasun horrek baita ere beste onura batzuk ekartzen dituela. Gainera eremu hauetan, toki askotan noski
badaude eremu oso aberatsak eta bai kulturalak, bai naturalak, eta eremu hauek kontserbatzen baldin badira, biztanleentzako, bertakoentzako onuragarria izateaz gain, erabili daitezke turismo jasangarria sustatzeko bertan, eta hala beste sektore hori, turismoaren sektorea ahalko litzateke baita garatu landa eremu batean, eta horrek noski ekonomikoki lagunduko lioke eremuari. Turismoak badu etorkizunerako eremuak bai kulturalak bai naturalak ondo kontserbatzen badira eta kudeaketa egokia egiten bada, badira ekonomikoki oso interesgarriak diren eremuak, eta hori sustatzeak ekarriko du positiboa izango da eremu hauentzat. Eta landa eremuko herrixka hauek erabili daitezke baita ere, laborategi txikiak izango balira bezala, etorkizunean implementatu nahi diren teknologia berriak edo probatzeko. Adibidez, hau egiten ari dira herrixka askotan, autosostengurako energia berriztagarriak implementatzeko, adibidez, herrixka osoak energia hori erabili dezan, gehienetan plaka fotovoltaikoekin, erabiltzen dira laborategi txikiak izango balira bezala, prueba hauek hirietan egitea zailagoa delako. Beraz, herri txiki bat hartzen baduzu, ikusi daiteke zein den bilakaera, zein den erabilgarritasuna, nola egin daiteken, eta hori, badira apostu interesgarri bat, energia berriztagarrien kasuan adibidez, uraren kudeaketarako ere erabili daitezke, eta hori ematen dute baita ere, aukera hori eta erakargarria izan daiteke hirian bizi diren pertsona batzuentzat, modu jasangarriago batean bizi nahi badute, agian planteatu dezakete horrelako herri batera joatea, bizi baldintzak edo bizi modua aldatu eta horrelako bizi modu bat izan ahal izateko hirietan ezin dena, oraingoz behintzat ezin dena lortu. Eta azkenik, pandemia eta gero asko erabiltzen den telelanaz hitz egiten, telelanak hori behintzat ekarri du hona, eta pertsona batzuentzat oso interesgarria da herri txiki batean bizi, eta telelana egin ahal izatea beste edozein kanpoan dagoen enpresa baterako edo dena delakorako, horrek ematen dizun lasaitasuna, etxetik lan egitea, gainera eremu hori naturatik gertu dagoen eremu batean, zuk nahi duzun ordutagiarekin, eta nik uste dut hori zukutu daitekela, hortik lortu daitekela jendea erakartzea herri txikietara, telelana egin ahal dutenak behintzat, badagoela aukera hori herrian lasai bizi eta lana egin ahal izateko beste gauza baterako, baina lasaitasun horretatik eta naturatik gertuago egonda. Hau izan da guztia gaurkoz, landa despopulazioari buruz, honek klima aldaketarekin duen erlazioari buruz, eta hurrengo saioan ikusiko dugu elkar berriro. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.